Haupa, Joseba, kaixo, Joana naz, Barrenetxe kooperatibatik, eta justo zu modu, namen txegat lutroiek, eta gure hortutxek hortxe da, zasiki animetez azuen gure hortuek ezautzea. Barrenetxe 1980 urtien jaixo zen, eta oindala 40 urteko merkatu ezberdin esan gaur egungo baino. Eta, pentsau ben, launek azarik euren artien, elkarrekin ekoiztie eta merkatu elkarrekin jutiena. Eta gaur egun, eta ibazkide gara, kooperatiba bat gara, eta daron artien txaiatzen gara, bertoko barazkiak ekoizten, aldiketa era osasuntxo baten, eta kalidadie beti bermatuz. Barrenetxe duk ez guztire, zei usteategi. Leharti baiko eskualdien esakabanatute, da bestien Uribe kostan. Eta gero almazen badeukegu, etxe barri mertan, kartzen da izen barazkianak salkatzeko eta merkature bisaltzeko. Barrenetxeren produktu izarra aurkeztuko dutze betoen, guretzako fundamentala dan barazki bat, eta tomatie da, eta ia guztu dejatzuen. Hau da gure tomatie, jak bariadeku, eta hoxe tomati zeintzeko hainbeste lan imiguz. Alde batetik, oztuek eta kendu, argitxasun eta sartzeko ondo, holan tomati ondo hasiko da. Eta gero bestetik, tomati txiki-txiki izena, ken imidiz, bestik tamaino hartu alizeteko. Adibidez kasu honetan, badakigu tomate hau ez dela gehiegi hasiko, eta orduan kendingo dugu. Gero bai oso importantia da ikustie, ia gaixotasun ideuken, plak eta ebitetako, eta pixkatxo bat gainen egotie, porque azkenin hilabete asko diz tomati bidabena azteko, eta horretxen gainen egoti oso importantia da, gero tomate behar bat eukitzeko. Baina ninko izan pixkatxoa gehiago zautza gure tomatie, hau da jaka, eta urtien gupi landak eta bi usta ukitzen duguz, bat neguku eta besti udaku edana. Eta, honek berezitasun asko deukez tomate honek, alde batetik badukon tamainue, bestetik duken saborie eta batez deuken azala fine gaitxik. Horrek laguntzen da, tomati hartzaua jaten, eta, bilatzen gau esan tomate zaporitxu hori diana, tomate honek eskaintzezkuz. Animetotzuek, probetara, eta zuen saladetan gehitzera. Eta, hause da Eusko Label txapeldun tomatie. Eusko Label zigiluki alizeteko bi neurri daz, alde batetik produkzio sistemie, zein dan, ekoizpe integratuen marruen omi dau, eta ero bestetik produktu berak barazki horrek deukezan kalidade neurrixek. Tamainue, azukre mailie, azala eta uniformizetie, eta hori dana badeuken tomate horrek eta Eusko Label zigilue jasoko da. Eta batez bertan ekoiztuteko barazki bau baldin bada. Hone tomatik itxure derrazuki azaparte, nutriente asko deukie, oso antioxiante asko dukez, eta jateko dozeretara jaleike, baina honena da, bera gutzi gatz pixkatxo bateaz, eta jazta, ez da bierrez beste zer gehiago tomate honek. Joseba, maitxu da gorko bizitxie, animetotzu gure tomati probeta da errezeta berezin batez hortza bebai, baina batez gurekin bierra etxera bebai, porque pizkatxoa lasai ikustotzut eta esku bierra hemen bastante bigu, así que etorri eta hola bizitzen etorri zein.